Dirua, ospea eta boterea, mundu honetan dena lortu zuen gizon batek, Gold Roger piraten erregeak. Hil aurretik esan zituen hitzek, itxasoetara bultzatu zuten jendea. Nire altxorrak? Nahi izan ezkero arditzakezue. Bilatu! Guztiek munduan utzi baititut nik. Bai, neskamutilok, zergatik etzoazte marra handiko ametsen bila? Entzun arretaz, bidaia bikainaren garaian gaude. Hasi da aventura, piraten aro berria. Zazpitsasoetan zehar antxorraren bila. One Piece! Gold Roger kapitainak, piraten erregeak, aspaldi ezkutatu zuen altxor bikaina. Luffy gaztea eta bere lagunak One Pieceen bila joango dira zazpitsasoetan zehar. Zoro gerrari ausarta Sanji tipo dotorea, Usopp sudur luzea eta Nami dira bere lagun leialak. Hasi da aventura, piraten aro berria, zazpitsasoetan zehar altxorraren bila. Luffyren ametsa da, piraten errege izatea, zabaldu belak bidaia hasi da. One Piece!